Maite dut mugitzea, asko. Baina nahiago nuke edo askoz gustorago mugituko nintzateke beste kondizio batzutan. Eta bueno, oaintxe ezin naiz kexatu. Ze bueno, onta bakarri dedikatzen naiz, ez da inbeste jende. Baina inbertsioa da, gauza asko inbertsio bezala egin nahi naiz. Teatro independentia gure konpainia den bezala ez da gauza erresa. Orduan, bueno, gainera COVID etorri zen, momentu batean, bueno, ikusi bezala, 2008an urtarria izan zen gure aurre estrenaldia de polvo eres. Eta COVID-a. Hortxe. Bi genitunen, non? Txilera gindua zen, Argentinara, bla, bla, bla. Gaur egun 2022, eta de polvo eresek ez du bolo bat bakarregin. Ez, Zer den esaeren indarra, ez? Polvo eres y en polvo te convertirás. Da zuek bapatean bihurtu zinezten, hauts. Bai, totalmente. Jo, Baina, beste obra bat sortu dugu, ze guk hemen izan dugu antzerkia, nahiz eta beste kondizio batzutan, Bai. baina bai, Europan beste toki askotan ez da izan. Asko zitxiago egon dira zentzuetan, bai, egia da. Eta beste obra bat sortzeko erabili dugu denbora, oain estrenatzen duguna, izena du, bueno, apen, dela apenas, gazteleraz apenas, apen. Eta maiatzak 19 eta 21 naiz eta nahiko urruti dagoen, ba. Ez, eta non izango da, estrainaldia? Teatro Dimitri, la suitzera italiana, osea, Italiako, bueno, Suiza, italiarran.